beti ukin izan dut argi antzerki ikasiko nabela. Orduan, batxiller bat bukatu nabenean, Sevillara joan nintzen, arte dramatiko ikasten. Beste kurso egin dutez, da antzerki klaseak egon dutez. Egon nintzen aspaldi, profesional moduen, aktore profesional moduen Goenkalen. Eta urte bete El Secreto Puente Viejo egiten den saio baten, Antena 3-en. Lan indibila zen nien ditzako grabazin egun bako eta pasada zen. Eta badin joitzut, nike intensiadea barri negaz, intensiadea asko gaz bizitzen hauen, guztoko nahen. Eta badin joitzut, esan eguneroko serize bat, egunero kapitulo eta erdi ikasi grabatzen genduna, eta nari neketan gut ezala dena. Goenkalea, hasi izan nien, gogandeko eta egunero botaten biela, gero ni sartu nintzen nien, bain dala, posturte ja. Sei urte. Bai, bi derrez botatzen behin aztien. Eta hor zua dia bazen. Egitea, Goenkaleko personaje bitz repartuzkoa zen, hau principala zen, orduen sekuentzilek eta behin gehiago ziren, eta, bueno, intensia bebe bai, nahi zen, trama potentia zen. Ez ara guaten kaletik pentsetan, ostia, ni Inez Mendizabal naz eta Puente Viejo nagertzen naz, astu ikatzu, niri, almenos. Zaten bat batean igual, nor rubiltzatzu, ezu, hau zara, eta bestie, eta... Azu, eta zu nor zara. Edo argazki txeke eskatzetzu eskaletik, bat batean, edo emakumeren bat, edo urbiltzea zu eta besarkatzen zaitu. Eta, bueno, nire personaje oso zetiu izan da, eta asko zufu izan dugu da... Kriston faena bientzi ez. Egize da, telebizioa beste bizitasun bat dekola. Joe, Puente Viejo nahi bidez, sekuentzi bat, entre lektura, posiziones, eta, bueno, sekuentzi bat itxen, berro behin minutu moten gindu zen, edo gitxiau. Horren, karo, sekuentzi bat bukatzen zen duenik, kriz-krazki, behin beste bat. Zan, itxen dena da eta listo. Ka, antzerki zen, sekuentzi hori behin, eta berriz, da lan du, eta gauza diferentitan, gauza diferentit probatu, eta beste. Eta telebizioak hori dugu ona. Bueno, ja, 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 enbida. Eta listo, ez? Horren, bueno, eta hainbeste sekuentzi bat. Eta hainbeste bat, hainbeste zeuz, hainbeste asunto bat. Eta, bueno, ja, antzerkizeta beste prozesu bat, lentu haua, eta beste ritmo bat daroana. Serie baten adibidez gogoratzen lehen nengo sekuentzizea du grabatu nabena. Zaten, bueno, esaldi honetan hemen egon bizu. Gero, bigarren esaldi jaztezu nien ona joan. Hirugarren inara, eta bestien hona, eta gero ara, eta gauza asko hartu bizuz kontuten. Ba, bueno, horretara betxutera da. Aktoren aldokerna da lan egin barik zauzen denbora hori. Izilune badala. Oinentzuten dan moduko. Bai, hori da guztien itzako alde txarrena. Aukerarik ez dukite, horretan jarraitzeko, jarraitasun bat egiteko. Intzorti da hurra horiaz, ez da itzula zer, etorriko da, etorriko da? Bai, hori da, ez da gizu, noiz, zer, eta ez da etorriko da, ez da gizu. Famien asuntoa ez da aktorien esku, hori ja, segun ze proiektu da, segun ze reperkusiño dugu, horretor famie, baina famien izot uste, pertsonekin bat datorrela, datorrenik. Beraz, elburu ez da... Famatu izetik hori gero ja etorri alda, ala ez. Ez? Baina... Elburu ez da hori bai, zuzatuzuna ez askoke... Txizten zen izan azun famatu eta... Ez hori datorren zozera, torko da, ala ez. Elburu ella disfrutatzea da. Eta... Hori, barruko berri zan horiek asetzie eta lantzie eta bizitik egotia. Egiten den horregaz.